Gaur hemen, batzar nagusietarako Euskal Herria Bilduko hautagaiak bildu gara. Talde anitza eta zabala da, eta gure helburu bakarra Bizkaia hobeago bat lortzea, horren alde lanean arituko gara. Bizkaia oso leku ona da bizitzeko, baina alandabe, hainbat gabezi ikusten doguz, lehenbailen konpondu beharrekoak. 2019 urtean, ezin dugu baimendu, enplegu bat aukiteak hilabete amaierara ailegatzeko bermea ez izatea. 2019 urtean, ezin dugu baimendu gure nagusiek kalitatezko zaintza zerbitzuak bermatuak ez aukitea. 2019 urtean, ezin dugu baimendu eskualde batean edo bestean bizitzeak pertsonen bizitza baldintzatzea. Eta horregaitik, Euskal Herria Bildu da berme bakarra, zerbitzu eta lan gaietan atzera pausurik ez emoteko. Euskal Herria Bildu da berme bakarra, dekretu bidez ez gobernatzeko. Baina guzti horretarako Euskal Herria Bildu indartzu bat behar dugu. Euskal Herria Bildu erabakikorra dan leku guztietan pertsonen bizitzak hobera egiten duelako.